Arratsaldeon, ongi etorri magazinera. Gaur ekainak 23 da, osteguna, Oiamendo Garesko alkatearekin hizketaldi bat izateko aukera izan dugu, hain zuzen ere dakizuenez, Nafarroako suteen olatu horren baitan, Gares inguruetan, Obanos inguruetan ere foku bat egon zen, eta guzti horretaz solasteko Oianekin egon gara hain zuzen. Has gaitezen, lehenik eta behin, edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Ekainaren 23an, 1952an, Amerikako Estatu Batuek Ipar Korea bombardatu zuten. Urte batzuk beranduago, 1964an, Suazilandian lehen hauteskunde demokratikoak egin zituzten ekainaren 23 batean. Eta 1987an, Dina Bilbao, euskal triatleta eta abenturazalea eta Inigo Ros, Karibe itsasoan desagertu ziren. Eta 2008ko ekainaren 23an, Juan Jose Ibarretxe Laudiotarra Eusko Jaurlaritzako lehendakari izendatu zuten 3. aldiz. Ikus dezagun agenda. Gaur ostegunean, Peru Galbete eta Gu taldearen eskutik Beiratu kontzertua erraldoien txokoan 8etan. Peru Galbeteren 2. diskoa da Beiratu. Baita ere, bertso saioa egonen da Barañaingo kulturguneko plazako karpan. Andoni Egaña, Saioa Alkaiza, Jon Euria eta Mikel Lasarte egonen dira bertan. Eta eraikuntza lantegia Legorekin Sanferminetako irudiak sortzeko, entzierroaren ibilbidea, barrakak, peinen irteera, udaletxeko fatxada, su artifizialak, 11 12 eta erdietara Kondestable Zibiboxen izanen da. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburuan, gobernuak ez zuen alarma aktibatu bero alerta egon arren. Azaltzen denez, Ramirezek onartu du larunbatean ez zuela aurre larrialdi egoera adierazi, eta beraz uzta biltzeko aukera zegoela. Ezen larrialdiko 2. mailan sartu larunbat arratsaldera arte, orduan kontrolik gabeko 3 foku egon baitziren. Bisutek tren zirkulazioa geldiarazi zuten atzo hainbat orduz. Gobernua ere uztailaren 4an bilduko da udalerriekin, eta San Juan suak bertan bera geratuko dira. Argazkian berriz, Iruñeko Zezen Plaza Gorriz, Sukai taldearen emanaldia ageri da, biolin eta biolontxeloekin, gorriz tindatutako pieza batean. Eta izenburuan, 100 urteko Zezen Plaza rockeroa. Miguel Riosek arrakasta handia izan zuen 9.000 pertsona, baino gehiagok jarraitu zuten argi eta soinu ikuskizun zirraragarrian. Eta beste albiste batean, inflazioak 1.800 eurotan murriztuko dio soldata nafar langile bakoitzari. Diario de Navarran, Lerroburuan, Foru gobernuak ez zuen aurre larrialdia aktibatu, naiz eta alertak eta suteak izan aurretik. Uzta biltzeko debekua bezalako neurriak hartzea ahalbidetuko zukeen. Asteazkenean suak hasi ziren eta larunbatera arte ezen larrialdi mailarik aktibatu. Argazkian eslabako nekazari batzuk suten aurka lan asko egin zutenak. Eta izenburuan nekazariak suteen aurkako talde bat. Dozenaka profesionalek funtsezko zeregina izan dute sugarrak geldiarazteko. Su-ebakiak egin zituzten beren traktorekin, beren herriak eta mendiak babesteko. Beste albiste batean, Sánchezek 10%tik 5% jaitsi du argindarraren beza, Andaluzian izandako kolpearen ondoren. Eta larun batean onartuko den beherapenak 5 euro inguruko jaitsiera ekarriko du fakturan. Gara egunkarian, Sánchezek beza jaitsi du, baina ez ditu elektrikoak ukitzen. Azaltzen denez, Espainiako presidenteak beste beherapen fiskal bat iragarri du, larun batean ezoiko ministro kontseilu batean onartuko duena. Elektrikoek bezala koiunturala dela kontsideratzen duten eskalada batean. Argazkian manifestazio jendetsua eta izenburuan, grebak Mercedes gelditu eta langileak kalera atera ditu. Negoziazio kolektiboa izoztuta dagoen bitartean,
enpresa malgutasun planak ezarri nahian dabil Gasteizko Mercedes lantegian. Eta beste berri batean, 100 hildako Afganistanen izandako lurrikara batean. Berria egunkarian, hegoaldean 30 eutanasia egin dira praktika legeztatu den lehen urtean. Eusko Jaurlaritzak 71 eskaera jaso ditu eta 25 egin ditu. Nafarroako gobernuak berriz 9 jaso eta 5 egin. Profesionalen eta elkarteen ustez, informazioa hedatzeko beharra dago oraindik. Argazkian, Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko eta Txapelketako antolakuntzako kideak, atzo, Bilbon. Eta izenburuan, 14 saio Iruñeraino. Irailaren 24an hasiko da bertsolari txapelketa nagusia eta abenduaren 18an jokatuko dute finala Nafarroa arenan. Euskararen lurralde osoan ariko dira bertsolariak. Eta beste berri batzuetan, Nafarroa hondamendi eremu izendatuko du Madrilek eta Mercedeseko lehen grebak babes zabala izan du, sindikatuek batasunik agertu ez duten arren. Azkenik Euskal Herria Irratia. Berri nagusian, gobernuak ez zuen aktibatu aurre larrialdi egoera, beroagatik alerta gorria izan arren. Zuzenean alerta maila gorena aktibatu zuten, jada 3 sute kontrolik kanpo zeudelarik. Eta beste albiste batean, Maite Arrizurieta basoizainaren hitzak. 2 hilabete beharko dira basoa suspertzeko gaiden ikusteko. Eta parlamentu aurreko errepidea moztu dute 03 zikloko langileek. Gaurko eta biharko eguraldia. Arratsaldean giroa nabarmen ezegonkortuko da. Goizean zaparrada isolaturen bat bota badezake ere, oro har ateri egongo da hodeitza saretuz joango da, ostarteak irekiz leku askotan. Arratsaldeko lehen orduetatik aurrera ordea, egoera erabat aldatuko da. Bero lainoak garatuz joango dira eta edonon eta edonoiz bota ditzake zaparradak, eta ekaitzak ere joko du leku askotan. Baliteke, zenbait lekutan, zaparradak handiak izatea eta txingorra ere bota dezake, haize bolada gogorrekin batera. Temperatura maksimoak atzoko balioetan geldituko dira. Bihar, arratsaldeko egoera lasaitu eta ostarteak irekitzen joango dira. Goizean, batez ere goizaldean eta goizeko lehen orduetan, oraindik han-hemenka zaparrada batzuk bota ditzake, bereziki Kantauri isurialdean. Arratsalderako ordea, giroa egonkortuz joango da eta ostarteak irekitzen joango dira, batez ere barnealdean. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ipar mendebaldera aldatuko da. Temperaturan gora behera handirik ez da espero Kantauri isurialdean eta Mediterraneo isurialdean, berriz baliteke maksimoek koskaren bat gora egitea. Eta Nafarroako sute olatu honen baitan, Obanos inguruan, Gares inguruetan ere bai, egon zen foku bat eta gaur arratsaldean Oian Mendo Garesko alkatearekin izateko privilegioa dugu, egoteko privilegioa. Arratsaldeon, Oian? Arratsaldeon, bai. Esker gurean egoteagatik, ez dakit nola dagoen egoera momentu honetan, zuen aldetik pentsatzen dut ja erabat kontrolpean eta itzalita, ez dela? Bai, ja egoera asko baretu da, sute guztiak kontrolpean daude, itxalita daude jadanik, suhiltzaileak eta emergentziazko zerbitzu guztiak gure herritik alde egin dute, eta orain balorazioen partea tokatzen zaigu. Larunbat arratsaldean izan ziren momentu gogorrenak, Garesi dagokionez. Zakit normalitatera itzuli zareten, zakit klaseak itzuli diren, ikasleena, komertzioak, dena hori bueltatu da?
Bai, momentu larrienak larun batean arratsaldean pasatu genituen Garezen, bueno, egia esan, ja, eguerdian abisatu ziguten sute handi bat zegoela Legarda aldean, Obanos aldean, eta jaso behar genituela herri horietako biztanleak, eta arratsaldean sutea ja, Garesera ailegatu zen, urduritasun handiarekin bizi izan genituen momentu horiek, eta, bueno, ustu behar izan genituen Garesko hainbat auzo, baina zorionez gauerako mundu guztia bere etxera bueltatu zen lo egitera, eta aste honen hasiera arraroa izan da. Zuhiltzaileak, gurutze gorria genituen eskola mantendu zen, klaseak mantendu ziren, baino patioa eta polikiroldegia erabili gabe, egunero eta orduro genituen zirenak gure kaleetatik eta zuhiltzailea polizia pasatzen da, bueno, arraro egiten da, ez? Gares normalean herri txiki eta tranquilo bat da, eta, bueno, arraro egiten zen hainbeste kotxe, zuhiltzaile, kamioi ikustea. Ez dakit, oian laguntzarako diguzun pixket transmititzen, nola diren momentu zail horiek, kezkagarri horiek, larun bat arratsaldekoak batez ere, bueno, azkenean, zuk erran bezala, momentu atipikoak dire, ez, guk ez ditugu bizitzen. Ez dakit, nola da hori, ez? Nola da, sute bat zure herrira hurbiltzearen kontua, kezka, nola ikusten zenituen herritarrak? Bueno, urduritasun handiarekin eta nik esango nuke impotentziarekin, ez? Mundu guztia lagundu nahi zuen, eskertzekoa da nekazariek egindako lana, baita jende gazteak egin zuen lana, ze jende gazteari asko kritikatu zaio pandemian zehar, baina larun batean hori egon ziren laguntzeko, baina aldi berean ailegatzen da momentu bat ezin duzula herritar bezala ezer egin, ez? Kontrolatu behar dituzu zure gogoak, kontrolatu behar duzu zure impotentzia eta utzi lan egiten zuhiltzaileei, profesionalei, eta beti kezka handiarekin ze ikusten genituen zuak gure etxetatik oso gertu, ez? Orduan hori kezka izugarria sortzen du, ni gogoratzen ditut umeak oso urduri, negarrez, korrika egiten bere etxetatik alde egiteko, ez? Eta oso gogorra da herritar batentzat, eta niretzat alkate bezala baita ere, baina, bueno, saiatu behar duzu, nolabait kontrolpean mantendu zure burua ere, jakin urduritasunarekin ez duzula ezer egiten, eta hor egon eta genituen azpiegitura guztiak profesionalei utzi eta eskatzen ziguten pausuak eman ahalik eta hobekien. Hain zuzen ere, alkate bezala oian nola kudeatzen da edo nola saiatzen da behintzat kudeatzen egoera hau, claro, pentsatzen duzu alkatetzan sartu zinenean, ez dakit, ez zenuen espero olako egoera erik egotea, ez dakit ez zara etortzen, ez, formakuntza batekin horrentzat, ez dakit, nola saiatu zinen kudeatzen, zer egin zenuen? Bueno, zorionez edo zoritxarrez, esango nuke Garesen esperientza izan dugu honekin, uholdeak izan genituen baita abenduan, orain dela urte batzuk esplosio bat izan genuen baita gure herrian, eta ja tokatu zaizu horrelako egoera latzak kudeatzea, ez? Orduan, bueno, beti urduritasunarekin bizitzen duzu, baina zan bezala, nolabait lasaitasuna behar duzu, burua hotz mantendu, eta beti profesionalen zuzenketak edo norabideak jarraitu, ez? Eta bueno, bai baduzula oso lan konkretu bat dela koordinatzea eta herritarrei baita lasaitasuna ematea, ez? Batzutan besarkada batekin, beste batzutan hitz batzuekin, eta bueno, azkenean guk ez gara profesionalak, ez dakigu nola lan egin honen kontra, baino bai ezagutzen dugula herria, gure azpiegiturak, eta hor zegoen gure funtsa. Egiten duzuena, kasu honetan, alkate talde bezala, da pentsatzen dut zuhiltzailekin eta poliziarekin etengabeko dialogo batean, solasaldi batean egon, ez?
Bai, mediatzaile moduko bat gara, ez? Suhiltzaileak, polizia, baita gobernutik, komentatzen digute zer egin behar dugun, egin beharrak, eta gu transmitetzen diogu baita beste udal taldeei eta baita herritarrei, eta saiatu informazio hori fluitzea, ez? Eta ailegatzea lehenik eta lehen bailen. Bueno, Garesko kasuan, hola, motzean zer da egin zenutena, badakit, bueno, frontonean behintzat jende andana bat bildu zela. Bai, larun bat eguerdian ditu zigutenean Obanos eta Legarda usten zituztela, frontoia ireki genuen jende hau jasotzeko, erosi genituen, erosi eta baita herriko komertzioak ekarri ziguten edari fresko batzuk pertsona hauentzako, baina gero, arratsaldean ja sutea ailegatzen zen Garezera eta behar zuten frontoia mediku puntu bat, medikuentzat behar zuten espazio hori, orduan ustu genituen pertsona horiek handik eta eraman genuen zaharren etxera, polikiroldegia ere umek eskatu zigun eta ireki genuen beraientzat eta malgutasunarekin jokatu behar, zuteak oso azkar etortzen ziren Garezaldera, ez? Eta egoera oso aldakorra zen. Orain, oian, sentsazioa pixket, ez dakit, tristeziakoa den Garezen herrian, ez dakit, nola ikusten duzu atmosfera? Tristura, zuk esan duzu. Orain, beldurra eta urduritasuna pasata, tristura da nik uste dut sentsazio orokorrena, ez? Ikusten ditugu gure inguru guztiak belztuta, ni posibilitatea izan dut mendira joateko, Garezko mendia batez ere kokatzen da iparraldean, Erreniega mendilerroaren hegoaldeko partea, ez? Eta penagarria da, ez? Ikusten dituzu animali kizkaliak, ez dira entzuten txoriak, zuhaitz guztiak belztuta, ez? Eta, itxaropena da suteak oso azkar aurrera egiten zutela, eta behar bada ez dutela zuhaitzak barrutik kizkali, eta udaberrian berriro birsortuko direla, ez? Hori da gure itxaropena. Adituren bati entzun diot, horretarako behintzat 2 hilabete beharko direla, ez? Ebaluatzeko nolabait ere basoak berpiztu ahal diren edo ez. Bai, basozainen zain gaude, orain arte lanean egon dira eta hemendik aurrera tokatuko zaigu beraiekin gure lurralde guztia ikertzea, jakiteko zenbat hektarea kizkali diren eta zein den basoen egoera, ez? Pentsatzen dut gainera, bereziki gogorra dela, nire ustez, edozein baso erreta ikustea beti, ez? Gizakiei, pertsonei handiz inpaktatzen digu. Claro, denean gainera, ez dakit, ez? Harreman berezi bat duzun baso horietako bat pentsatzen dut, Garesko herritarra handitzek badutela, ez? Harreman emozional bat baso horiekin, ez? Dela infantziagatik, dela ez dakit, ez? Aideren bat bertan inkluso ez lurperatu duzulako, eta, kasu horretan bereziki gogorra ez egiten da. Bai, Garezen 2 baso mota genituen, genuen tokiko basoak, ez, artadiak, aritzez formatuak, eta gero pinudiak ere, ez, baina, bakoitza bere balorea dauka, eta Garezen hainbat ruta zeuden txirrindularekin paseatzen joateko, gure haurtzaroa pasoa dugu mendian, ez, eta asko maite dugu gure baso guztiak, ez. Nola ez, artadiak, aritzak oso baso urte asko zituzten basoak ziren eta galera horiek oso gogorrak dira ekologikoki eta sentimenduaren ikuspegitik, ez? Eta pinudiak, behar badakigu pinudiak landatu zirela momentu batean, baina baita maite ditugu, uste dugu balore ekologiko bat zutela eta ekonomikoa ere, ez? Udalean adibidez, pinudi bat atera genuen orain dela hilabete bat, lizitazio baten bidez, eta zegoen enpresa bati 264.000 euroren truke, ez? Hori da Garesko aurrekontuaren 10%, ez? Orduan, galera ekonomikoa ere oso importantea da, ez? Eta batez ere Gares bezalako herri txiki ertain batentzat.
Horretaz aparte, ez dakit izan duzuen aukera hoian bertzelako galera ekonomikoak ere ebaluatzeko, ez dakit baduzuen nolabaiteko zifra bat edo konputo orokor bat. Oraindik goiz da hori jakiteko, bai badakigu azpiegituretan gutxi galdu dugula, tuberiaren bat lehertu egin da zuaren ondorioz, badaukagu bankuren bat eta lorategiren bat, baino galera handienak izango dira basoetan eta horretarako basozainen beharra daukagu hori neurtzeko. Landa. Bai. Udalaren ikuspegitik, gero pertsona pribatu batzuei, pertsona bat galdu zuen bere kamioia, bere lanbidea, nekazari bat joan zen traktorearekin zua etentzera eta traktorea zu hartu zuen eta galdu du baita kotxe bat ere, pertsona pribatuek batzuk galerak izan dituzte baita noski. Jatzeot orain mundu guztia ibiliko dela ere jakiten, seguruen bitartez eta baduten aukera. Ez dakit ondoko baiarekin eta egon zareten harremanean ondoko herriekin ere izan duzun aukera solasteko hoien. Bai, asteartean bilera bat egin genuen Obanos, Muruzabal eta Legardako alkatekin, Maria Txibite Nafarroko lehendakaria gerturatu zen baita eta mankomunean jarri genituen lehenengo inpresioak, ez? Handika aurrera, erabaki genuen gure zonaldeko bilera bat egitea baita Gilgilao, Artazuko eta zonalde horretako alkate eta alkatezekin, eta harremanetan gaude batez ere guztiok bide beretik igarotzeko, ez? Ez dakit izan duzen aukerarik bilera horietan bertako fokuaren inguruko kausez zerbait argitzeko? Gauza asko komentatzen dira, ez? Ofizialki ez daukagu errudun bat, ez dakigu ze gertatu zen. Badago jendea komentatzen duela nekazari bat izan zela bere makinariarekin, baina ofizialki ez daukago daturik eta nik ezin dut esan zen izan zen, nondik etorri zen zutea. Jan, pene utziko dizugu, pentsatzen dut lanpetuak ibiliko zaretela eta, gauza onditzi izango dituzuela horre egiteko, aztertzeko eta nolabait ere, ere emozionalki kudeatzeko zergatik ez. Eskatuko dizut bakarriko Jan, azkeneko mezu bat bidaltzeko Nafarrei, guztio hau kontuan hartuta. Nire mezua da, aldaketa klimatikoa gure gain daukagula, horrelako suteak etorri direla gurekin geratzeko eta beste gure basoen eta gure ingurugiroaren beste kudeaketa bat behar dugula. Uste dut guztiok daukagula zereginik kontu honetan eta Nafargo gobernuari eskatuko nioke hemendik aurrera plangintza orokor bat egitea Nafarroarako eta benetan gai hau serioski hartzea. Oiamendo Garesko alkatea gaur gurean, privilegio bat, animo handitz hemendik eta, ea zuk erran bezala, plangintza horiek egiten diran eta behintzat etorkizunean prebentzioa lehenesten dugun. Mila esker handitz, Oian. Mila esker zuei. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Uharteko udala Goiener Energia Kooperatibarekin bildu zen komunitate energetiko bat sortzeko lehen pausuak emateko. Goienerrek luzatutako informazio guztia webgunean daukazue. Eta aurrekontu parte hartzaileak egingo dituzte uharten eta proiektuak aurkezteko oinarri eta informazio guztia webgunean dago. Holtzako zendeako berdintasun, gizarte zerbitzu eta osasun zinegotzigoak antolatutako argazki lehiaketa 2022ko ekainean, uztailean eta abuztuan egingo da. Lehiaketa honen helburu nagusia emakumeen eta gizonen arteko
aukera berdintasunean sentsibilizatzea da, aurkeztutako argazkiekin egutegi parte hartzaile bat sortuz. Argazkiek emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna islatzen dute, holtza zendeako eguneroko bizitzako egoerak irudikatuz. Eta mural artistikoaren inaugurazioa ere egingo da bihar 8:00 kulturgunean. Egilearen aurkezpena, DJ-a eta luntxa egongo dira. Eta Barañainen kalean dagoia da Ze Berri aldizkariaren 150. zenbakia. Horrez gain, festak hasi direnez Barañaingo udalak eta berdintasunaren institutuak erasoen aurkako protokoloa argitzen duen kartelak atera dituzte. Eta Iruñean gazteentzako 32. literatur lehiaketako sariak banatu dira. 6.800 euroko saria duen edizio honetan narratibako eta poesiako 166 lan aurkeztu dira, gaztelaniaz eta euskaraz. Eta Iruñak bere perimetro gotortua berreskuratu du, Parmako bastioia eta bateria baxua zahar berrituz. Esku hartzeari esker, harresi trazaduren ikus jarraitasuna berreskuratu daiteke eta herriarentzat ezezaguna den elementua erakusten du. Horretaz gain, Santa Ana plazan soka dantza egingo dute ostegun honetan Duguna folklore taldearen eskutik. Emanaldia 7:30 aurrera izango da eta parte hartzeko aukera dago. Baita ere, Aquabox San Jorgeko kanpoko igerilekuek asteazken honetan erekiko dute udako denboraldia irailaren 14 arte. Instalazioa eguneko irekiko dute 10:00 8:30 inolako murrizketarik gabe, koronabiruaren ondoriozko mugekin 2 urte igaro ondoren. Eta bigarren zabalgunearen antolamendu berriak oinezkoen zirkulazioari ematen dio lehentasuna, eta lurpeko 4.400 aparkaleku berri aurre ikusten ditu. Hiri jarduerako plan bereziak funtsezko 7 eremutan esku hartzea aurre ikusten du. Hala nola, autobus geltoki zaharrean, Askatasunaren plazan eta Zuria Nafarroakoan. Hauxen dena gaurkoz, ostegun honetan magazinean bihar ere, hemen izanen gaituzue bukatu baino lehen, artearen ibilbideko irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker gaur ere gurean egoteagatik.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.